Umean karrerako oso ondo joan direz, azteko itzelesko zuerte aukin dugu eguraldiagaz be, hor egon gara astean zehar hor ardurez, zia euririk edo eginko zauen, eta justo, ontsa heldu direz infantileteko karrerako irabazlea, Peio Legine izan da, eta oso gustorat, oso pozik. Gainontzeko kategorietan be, Arratia Ziklista Eskolako oian rekakoitzeak be bigarren indau, alebinetan, eta ikusi duzu Eurokorrean partaidetza itzela dau zikokrosan artea, zikokrosan, Bizkaiko ume pila bat apuntatu du ziren pasaden urtean, eta urten ondino gehiago, beraz oso pozik, benetan. Ia urte askotan jarraitzen dugu nolan. Voluntarioetarako hasi ginen hor eguenean estakak eta zintik eta ipinten, eta erantzune beti oso nahi izaten da. Hemen bai Igorreko jendea eta Arratiko jendea betorten da, Zeberio tipe bai, eta ondo, bestela ezin dolango zer aurrera atera. Biarrea 45. edizioan Zikokross Internazionala ospatuko da. 220 parteide dekoguz, hasten gara kadeteakaz, kadeteak, juvenilek, gero 23ak, eliteak, kanpoti betorriakuz, Belgikatik eta Frantziatik, eta Costa Ricako bat, bai. Orduan, espero dugu gaurko moduan laguntzaile pilo bat dekogu zainera, eta gaurko moduko giro bardino dobea izatea bihar, bai.